Gaur, Oñatiko kulturgunera etorri gare, Aloña mendi sailak beste urte batez mendi aztia antolatu dau eta hainbat ekintza ingo dituzte horren harira. Adibidez, gaur hemen daukogun argazki erakusketa. Horretarako, Aritz Gordo argazkilarixakin egon gare eta baitxa Mikel Otero Aloña mendi saileko idazkarixakin. A ber se kontetan dozkuen. Hasi da Oñatiko mendi aztia, ezta? Eta hemen daukagu Mikel Otero, Aloñako mendi elkarteko idazkarixa dana. Eta, bueno, ja hasitza daukotze mendi azte hau, zenbagarrena da Oñatin, eta ja errotuta dauen ekimena da edo hemen. Ba, egiz esan da ez dakit zenbagarrena da, asko egin dira, ez dakit, berrogetik gora posible, bueno, hogeita hamarretik gora posiblemente, bai. Baina, bueno, hasi izan, azaroak iruan, hau erakusketa hau izen zan lehengoko jarduna ero, eta gero bostian, auki genuen, hau Matin Inigezekin solasaldi bat eta bideo bat ikusteko aukera, Josu Bereizi hartuakin zazpixen auki genuen, Jan Sandostiarien, oso polita ere egon zen. Atzo Andoni Ormazalabelekin lesioi buruz eskalada, eta bueno, gaur etorriko da Aritz Gordo. Aritz Gordo da argazki zoragarri honek atara dagoen argazkilaria. Larun bat honetan, 16an, ja mendi irtera berezitxo bat, 15 aldian gaudenez hartuta, sorpresa txikitxo batekin, eta bueno, hemen Oñatin egingo da. Saiatzen zari apur bat bai aspektu desberdina sartzen mendixakin zer ikusi haukonak. Hori da, bai. Saiatzen ga, alde batetik emakumien sartzen, saiatzen ga, aurten adibidez, geun euskagun jardun bat emakume batekin, bai, azkenengo momentuen, zinezko izan zen. Eta, bueno, azkenengo orduan ibili ginen apur bat zoratuta. Azkenengo gauza beti pasetan. Bai, holako gauza beti pasetan. Aurten pozik gaude, benetan esan da, 3 ekintza jardun oso desberdinak izan dira. Parapente eta mendi lasterketa ero ibili aldixake lehena, bigarrena alpinismo klasiko bat Himalaian, 3. lesioarena, eta benetan esan da, oso aforo polita egon da danetan, gustora gaude. Eta federauen kanpaina bebai ontsa martxan daukotzu, ez da, espiketan muskuzu apurtu bat. Zerta bi Oñatin, bazkide gehixet daukon elkartia dala, ez dakitago lan dan? Bueno, bazkide asko dako, 150. Bazkide gehien, hor egongo gara, rankinean egongo gara, 2., 3., laugarren asko gotata, bai, posiblemente, proportzioz, errixak dakon tamaina eta bazkide kopurua, 110 esango genuke, oso altua da. Kanpaina federatuna egiten dugu, urte da nien dau kanpaina, ez? Osea, gure testaten nahi dauenak aldaketan bat ezo zerbait egin, urtean zehar gu registro bat dakagu, osea, guri idatzita, apuntetan dugu, baja nahi dut, aldaketa bat nahi dut. Lokalian bertan begote zaria? Bai, egoten ga aste azkenero, 7-etatik 8-etara. Eta urtean zihar zuek be, ekintza ezberdinak eruten dituzua horrera, bezpego ikusi lan baten bat edo zeitzen duzuen zuek elkartien? Bale, bai, etxen du, normalien hilien behin egiten dugu mendirtera bat. Ero baita egiten dugu eski zeharkaldi bat, ero bi. Horren urterako prestaketan ari gara mendia magustari. Bale, eskerrik asko Mikel, zuritzen gatik eta jarraitu lanian Aloña mendi elkartian, jarritxan dako nik uste dute lan da bizitzen duzera. Bale, eskerrik asko. Aritz Gordo normalian kamaratzean egoten da, baina gaur kamara aurrera ekarri dugu. Arratsaldeon, Aritz. Arratsaldeon. Venga, zure Oñatiko mendi azteko erakusketan. Azteko zelan sortu zen aukeria, ona zure argazkiak ekartzeko? Berri normalien denbora barik egoten naz, beti. Eta oin dela ja 5 urte ero deitzu ziaten, zeo zer itzeko, eta esplikatu zieten zelan zan hemengo mendiko aztia, eta egon nintzen pentsetan aberzelanin, azkenin konturatu nintzen denporia euki behar nagoela, eta esan nion, ostra, venga, usten dugu pare bat urte eta ikusiko. Eta deitzu ziaten berriro bet, azkenien ja esan, ostra, ja ezin dut esan ezetz. Eta, ja hartu genuen zelanin, ingenuen grupotxo bat, bidali nizkion, geratu genuen 40 argazki egongo ziela, nik esan nion, bialtzen ditut.
hogei gehiago, eta zuek zuen danon artien, pentsa bitzen dozue, aber, ze argazkisak jartzen ditugun, eta zuek bebai hartzen dozue parte. Osa, ez dozu aukeratu zu, orduan bere osotasunean argazki baina, niri politxa dirudi, politxa, asunto, beraik bebai involukratzeko, ez? Oinatiko jendia, mendiko klubai, bebai, zeo zer berai txeko. Normalian paisaia, kirola, natura, olako arluak ez? Lantzen dituzu argazkisetan, zegatik lotura hori kirolakin edo? Bai, ni nau enamorado del deporte. Azkenien betian ikindot kirola, dana, kirol guztitxak inditut. Eta hasi nintzen argazkisak ataratzen, momentu horiek harrapatzeko. Nire momentuak, ero ikusten dituen momentuak. Eta hasi nintzen engantzatzen, gero hasi nintzen nire argazkia lantzen, ez? Hasi nintzen argi naturalekin, normalien, naturako argazkisak eta koloriak eta argiak eta hori da zure marka identifikatiboa, argixak esango dugu. Bai, hori esaten da, normalien nik ez dut jartzen argixa eta erabiltzen dut naturan argia. Eta, bueno, nabil momentu honetan ja pixka bat dana dominatzen ero, eta hasi nintzen oin dela 4 urte bebai ilargiak harrapatzen, eta hasi nintzen bebai lantzen, aber zelan, nolain, zelan harrapatu, noiz harrapatu. Osa, argazki bakoitza baduko bere lanketa propio orduan, ez? Ezin da orokortu lanketa hori. Bai, nik beti esaten dotena izaten da, nik argazki bat ataratzen dotenien, zeo zer daukatzien, beti, zeo zer daukatzien. Inoiz ez dut harrapatu argazki bat kasualitatez. Beti lantzen dut eta juten naiz mendira, kasu hontako erakusketan, juten naiz mendira, beti hori harrapatzera. Osa, intentzio batekin jabasoiaz mendira, pentsauta zer egongo dan, zelan egon gani jargisa edo dana dalakoa. Beti. Adibidez, argazki hau, Via Láctea Berritza de Rolandon da, Pirinoetan, hau da Frantzia, hau da Espainia, eta hemen dago el refugio de Serradets, da hemen neukan pentsauta argazkisa eta Via Láctea harrapatzia, eta hemen urtean zier egoten da bakarrik hilabete batien. Eta harrapatu behar dozu, ilargi barik. Izarrak ataratzen dira eta ikusten dira ilargi barik. Orduen ju nintzen, jarri naben hemen, loin nauen hemen, eta gabeko ordu bisetan atara nintzen hau harrapatzeko, gero goizan jeiki eta berutza. Baina ju nintzen argazki hau harrapatzera. Orduan, Euskal Herritik kanpo bidaia asko itxen dituzu nik uste dut, argazkiaren bila zoiaz askotan bidaia horretan? Bai, normalien bai. Hemen daz bebai pare bat bidaia Islandiara, eta indogu Islandiara jungare 2 aldiz, lagunekin, baina argazkisak harrapatzera. Izan behar zen gehiago. Azkenean, argazkisak ikusten dituzu mobilean, eta deat kompletamente diferentiak. Bai, ikusten dituzu, eta ke guai, eta ikusten duzu 2 segundo, segundo bat, eta paseo bitzen duzu azkar. Momentu daukotzula, geratu eta argazki bat begiratzeko, ez da? Bai, analiza bitzen duzu beste erabatien. Kuadro bat baliz boruan, ez? Hori da, eta ikusten duzu beste erabatien, eta esplikatzen duzu nien zelan indozuen, eta zelan indozun, zelan juntzare, ze ekipua eraman dozun, eta jendia ikusten, ostra, le cambia totalmente el chip. Ostia, nik esan nien, pentsa, tal. Eta orduen harreman hori hartzia hemen eta ikustia eta da otro rollo diferentia. Aberazgarrixa da zuretzat. Bai, super. Bale, eskerrik asko Aritz. Bale. Eta jarrituko dugu erakusketa honekin, aste betez.